Euskal Herrian normalizazioa, bakea eta berradizkidetzea lortzeko oinarriak jarri zituen Aieteko konferentzian onartu zen adierazpenak. Eta Euskal Gizartearen gehiengo politiko eta sozialarekin nahiarekin bat eginda egin zuen gainera. Baina, jakin badakigu, borondate politikoaren gabeziak adierazpenaren garapena oztopatu duela. Adierazpena momentu honetan oztopatua dago puntu konkretu batean. Euskal Herria Bilduk, Aieteko adierazpenarekin duen konpromisoa erabatekoa da, eta bere osotasunean lan egiteko konpromisoa dugu eta egingo dugu. Euskal Herriak behar duelako momentu berri batera iragatea, eta Euskal Herriak behar duelako egoera normalizatu bat bizitzea. Datorren igandean asko dugu jokoan Araban. Bi ereduren artean erabaki behar dugu. PP, PNV eta PSren eredua Araba ondoratu, sorpetu eta zulatu bat, edo Euskal Herria Bilduk Jaurlaritzatik garatuko duen eredua. Etorkizunera begiratzen duen Araba, politika egiteko eredu berri batekin, gardena, parte hartzailea eta pertsonak erabaki politikoen ardatzean kokatuko dituena. Herrialde osoaren eta sektore guztien garapen ekonomiko eta soziala lehenetsiko duena. Araba eta betikoen poltsikoak soilik berotzen dituen Araba ez dugu nahi. Frakina bezalako negozio ilunak alboratuko ditugu.